Urtarrilaren 13an estreinatuko dute Victoria Eugenian Bretxa musikala izeneko ikuskizuna. Bai, baju nabil berbetan, izan be entxegura etorri gara, orain momentuan entxegatzen ari dira, herritarrendako ere ateak ireki dituzte, eta goazen bada, entxegu hontan, arratzaldeak berak zer emongo dauen ikustera. Kanpuen dabitzen txegatzen, ahotsa baja ingo dugu, zela andoian, zeio hau? Bastante ondo. Egisa da lehengua da la orokorrian jarra izan induguna, eta bastante ondo doia. Gaur lasai, ala, ja behin trajiak eta jantzen dituzuen nian naiz eta ez dan izango, baian 13an estreinu hori, gaur herritarren aurrian, ez da zeuendako bakarrik egiten duzuen ensaio bat, ez? Herritarrak gonbidatzen dien momentuan, beste tensiño puntutxo bat egoten da. Bai, nerviosismo puntua badago, azkenean jendien aurrian itzen dasunean, baina, ondikan nik uste dut eguna heltzen danean okerra bengo gala nervioso aldetik, baina ez, baina gaur hori, ondo. Azken orduko errepasu eitzen? Bai, jarraitzen bio eurak estenan dauzen bitxartian, eta guna izta kanpuan egon, jarraitzen bio nun dauzen, eta tokatzen danian kantau. Eta asko falta da zuek sartzeko ala? Niri pixka bat bai, falta jata bai. Momentu honek zela bizitzen duzu, urduritasunakin, ero gaur lasaitxu hau, imaginatzen dute Donostiako hemenaldixa diferentia izango dela? Donostian igual pixkat urdurixa, gaur jende aurrian egonda, pixkat urduritxu hau bai, baina hobe da lasai hartzia gauzak, bai, larri urduritxu barik. Eskerrik asko aita, baina Donostian geratuko naiz. Marija, ontxe urtetia indozu, zer moduz zeuen zaditxo hori? Ondo, ensaio batzuk egin ditugu, eta ondo. Tokixa ezberdina da, baina ondo. Eta gaur jente aurrian? Gaur jende aurrian, bai. Ez dago jente agaskorik, baina bai, beti da pixkatxo bat. Kontairezu apurtxo bat zeure pertsonaia nor izen zan, nor dan, zein dan zeuk betetzen duzun papera? Ni naiz Maritxuren neskamia. Neskamia eta laguna bide batez. Oso emakume indartsua naiz eta alarguna naiz, bera bezala. Baina, beti Maritxurekin eta bere alaberekin zaintzen, eta hori da nire pertsonaia bai. Ikusgarrixa da, ona etorri hau dan haue ikusi eta zenbat lan dauen atzian, ez da? Egixe esan lan asko dago, ikusten duzuen montajia ez da nola nahikoa. Aurreko lan asko dago, abez batzakin, aurren abez batza ikusi duzuen, musika eskolan neuke eramaten dut, bi naixakin. Eta gero abez batza bebai itxen du astero, abez batza bakarrik abez batza ensaioak. Eta gero igandero estena, osake bai lana dago eta jente asko da, eta ez da erreza montatzia dana. Eta frantziarrek eskubidea eman digute hiritarroi Donostia uzteko. Eskola inor ez dago ikusi goitipena, eta esan gotzu gauza bat, guk eukara autoriak eta guk ez dugu ikusi goitipena inoiz zuzenean. Zelan doi hau? Gaur egun gogorra fizikoki, gogorra psikologikoki, atzo ere egun guztia egon gerako lanian, baina autore moduan oso emozionantia, zelena biziko aldez ikusi dut neure buruan dagoena. Eta ez dago eguneko unian, argi dago beren saioa bada, gauza asko da gara independiente, baina gutxi gora bera ja gorpuzten doia, eta ikusten da badago da hemen mamia edo zerbait osagai bat edo lehengai bat zerbait etaratzeko, ez? Oinarri hon bat, hilaren 13an, urtarrilaren 13an Donostin etxalo zaparrada hon bat jasotzeko.
Bueno, espero dugu, hori da gure ordaina, bakizue autoan egiten dugu, lago erotutako kultura elkarte bat gara, inolako irabazi asmorik gabe, eta gure irabazia txaloak dira, edo jendearen onespena, eta bueno, halako gauza poli bat egitea. Egia esan magia da, honetan ez dugulako bakarrik Bergarako jendia lortu, hemen dago Irun, Andoain, Lasarte, Donostia, bueno, ia Gipuzkoa osoko jendea dago, orain arte ez ezagunak direnak, ze Goienarentzat gure aurpegiak gutxi gora bera ezagunak dira, hemen egon gara beti bueltaka, baina hemen badago aurpegi ez ezagun asko, eta lehen aldiz lortu dugu iadanak gurekin bat egitea, magia handitzea, hau danak etorri dira gratis, etorri dira doan, ordu pilo basartzen, niretzat hori da gozagarriena. Eta gainera, bueno, gaia bera igual debagoinean ez da oso gertukoa, baina 200 urte egin behar ditugu atzera, Donostian berretxa musikala pixkat hor oinarritzen da, eta imaginatzen dut Donostian bertan, herritarrei, bertakoei, donostiarrei, gaiak berak gertutik ikutuko dut ziela. Bai, baina, precisamente hori da gure helburua, lusatzea Donostiatik aratago, esan duzu, Goienan ez da igual hain entzutetxua historia eta egia da, baina nik uste dut Euskal Herriko tragedia bat dela, adibidez, Durangoko bonbardaketa edo Gernikako bonbardaketa esaten dugunean, ez dira bakarrik gernikarrak identifikatu sentitzen, Euskal Herri guztia sentitzen gara, Gernikako tragedia horrekin identifikatuak, eta uste dut honekin ere sentitu behar garela, gure historia eta arbasoaren parte delako, eta badago detaile bat, biziri dagoen tragedia bada, Donostia badago abizen bat eta Gipuzkoan Brit dana. Brit hori britaniko esan nahi du. Dira, sasikumeak hijos bastardo esaten zitzaionak, bortxaketen ondorioz jaiotakoak. Hoien arbasoak biziri daude. Horren, zoragarria da alde batetik, tragikoa bestetik, eta hori plazaratu nahi dugu, igual, hemendik urte batzutara, ez errepikatzeko esaldi hori eta Goienan hau izateko ere, ezaguna, ez? Zuzendari moduan zaz, baina ikusi zaitxugu bertan, aktore lanetan bebai, urtengo dozu ostera begaur? Bueno, apur bat, kameo txiki bat, hau da guri ematen diogun auto-homenaje txiki bat, Balen eta Bio gara zuzendariak, eta Balenek eta Biok papel txiki bat daukagu, Balenek ni baino papel handiagoa, eta da kameo apur bat, gustatzen zaigo egitea, baina denera ezin naiz egon, hemen egon behar, eta, gustagarreko egiten dugu hau, bai, eszenatoki aurren eta eszenatoki atzean ere bai. Bueno, bukatzen bentsat zatitxo hau bai, eskerrik asko eta lanian itxiko zaitxugu. Vale, eskerrik asko zuei etortzagatik. Sabemos libres de este gobierno extranjero. Izteko ordua da. Mundu guztia etxera, mesedez. Txala bat errezta, venga. Seguimos.